Guggenheim Museoak txalupa balirudike bodegan gaudela esan genezake, eta urak ez bagaitu inguratzen ere, zure bizitzan sekulako lotura daukala esango nuke. Itxasoak? Bai. Ikaragarria. Aita arrantzalea zen, aiton arrantzalea zen, osaba guztiak arrantzaleak izan ziren, nik uste dut birraitona dena, ez? Itxasoarekin lotura handia izan dut. Eta itxasoa zeharkatu behar izan dut New Yorkera joateko. Itxasoa asko da niretzat. Nik uste dut barruan hor arrantzale badaukadala, ez? Ni ez naiz arrantzalea, baina nire izaera, nire identitatea oso lotua dago itxasoari. Zalantzarik gabe, bizizaletasun hori, egunean bizitzea, ez? Arrantzale daukaten, ez? Arazoei aurre egiteko indar hori, hori oso neurea da, ez? Olatu handienen aurrean, venga, segi, eta segi. Hori eman didate arrantzaleek, eta gero bizipoza. Itxasoak gauzak ekarri egiten ditu, baita eraman ere eta literatura sari baldin bagara esango dugu sariak ekarri dizkizula, eta liburu honek adibidez kritika saria. Bai, eskertzekoa da, sari guztiak datoz ondo, ezta? Eta kritikarena benetan, estimatzen dudan saria da, asko estimatzen dudan saria. Gainera oso liburu onak atera dira aurten, eta izurden aukeratzea are pozgarriagoa, ez? Besteei ezer kendu gabe. Hemendik gutxira, solasaldira Miguel Angel Elustondo batuko zaigu, literaturan konpliziak zarete. Bai, Miguel sekulakoa da, langilea, bizkorra, kazetari ona, idazle ona, nola maite duen euskara? Euskara atera iten zaio. Ikaragarria da, euskararen zelako kontrola daukan, ez? Eta bai, eta gero persona ona. Eta, aspalditik ezagutzen dugu elkar, Gasteizko garai horretatik, Gasteizen ezagutu nituen hainbat idazle, Miel, Bernardo Vera, Iban Zaldua, Patxi Zubizarreta, hainbat jende, eta gero Mikel Urdangarin, bertsolariak, Jon Maia, Anari, garai oso garai garrantzitsua izan zen niretzat Gasteizkoa, eta Miel hor da zutabe handi bat. Bizitza oso bat deskubritzen joan, ezarian Rosika Schwimmerren zati hautsiak lotzen ahal egin du. Zentzu bat eman haren ibilbideari eta bide batez neureari ere bai. Kirmen, 176 kutxatan gordeta zegoen Rosika Schwimmerren biografia eleberri bihurtu duzu liburu honetan. Zergatik Rosika, zenuen aurretik bere berririk? Ez nuen haren berririk, eta gainera gaur egunean beste gauza asko bilatzen ditugun legez, eta gero aurkitzen ditugun legez, haure interneten aurkitu nuen. Nire asmoa zen novela honekin, nire haurtzaroko emakumei buruz hitz egitea. Oso familia, ez dakit berezi, edo emakumeen artean hasi nintzen, emakume horiek oso aurrerazalea ziren, feministak ziren, dena jarri zuten zalantzan, familiaren kontzeptua, sexua, gizartea bera, eta ni horien esperimentua, naiz, pentsa, Kirmen deitzen ez. Nondik atera zuten izen hori? Ni naiz munduko, ez soilik Euskal Herriko, Kirmen, lehenengo Kirmena, eta ez ninduten bateatu, eta hori dana, ez? Orduan, hori kontatu nahi nuen, giro hori, baina ispilu joko bat egin da estatu batuekin, New Yorkekin. Eta hasi nintzen bilatzen, nolabait 70-80 hamarkadan figura izan zen norbait estatu batutan ez oso ezaguna. Eta hasieran pentsatu nuen, Diana Arbus, argazkilaria, eta mundu hori, kontrakulturaren mundua, baina ikusten nuen gai hori landuta zegoela, eta halako baten, New Yorkeko liburutegi publikoko artxibategiak arakatzen ari nintzela internetez, non aurkitzen dudan Rosika Schwimmerren figura. Baina hori baino hobeagoa edo hori baino erakargarriagoa izan zen, bere bizitza kontatzen ahalegindu zela Edith Wiener bere idazkari eta lagun mina. Eta sekula ez zuela bukatu.
Eta zaten nuen, hemen dago, liburu bat hasita bukatu gabe. Nori buruz? Sufragista bati buruz, hungariarra, feminista, bakezalea, eta liburu bat bukatu gabe. Orduan, nire idazle, ez? Makinaria guztia, martxan jarri zen, ez? Pentsatzen nuen, Bolañok nahiko luke hau euki, ez? Historia hau. Kontatu gabeko historia bat, bukatu gabeko liburu bat dagoan, kutxetan sartuta. Eta bai, gero beka eskatu nuen, eman zidaten, eta aukera izan nuen artxibategi hori behatzeko, ez? Eta han bertan aipatu duzun liburutegi publikoan lanean jarri zinen, kutxa guztiak gertu zenituen, danak irakurri behar izan zenituen? Ez, eta hori artxibategian lan egiten zuen Thomas Lannon, oso gizon berezia, Artxibategitako langileak oso berezia dira, memoria ikaragarria daukate, dena kontrolatzen dute, dena. Baina gero ez dakite kontatzen. Ez dakite kontatzen, ez? Eta novelagile batek kontrakoa, ez? Agian ez dugu hain memoria handirik, baina badakigu ze kontatu behar dan. Edo, intuizioa jarraituz, susmatzen dugu non dagoen, ez? Kontakizuna. Eta berak esan zidan, egin behar duzu, usaindu, 156 kutxo horietan, zer izango den interesgarria zuretzat. Helikopteroarena egin esaten zidan berak, gainetik behatu, eta gero interesatzen zaizunean, hor sartu. Eta hori egin nuen, ze nik nahi nuen Rosika emakumea, nik nahi nuen Rosika pertsona, ez? Ezagutu. Eta ez egin zuena, ez dakiz zer, agiriak, gutunak, ez dakiz zer, hori dena ez nuen nahi. Hori dena aurreko liburuan egin nuen, elkarrekin esnatzeko orduan. Hor, Karmele Urrestiren bizitza zegoen, eta zegoen sistemak, garai hartako frankismoak, ze eragin izan zuen bere bizitzan, ez? Senarra hil zioten, 2 aldiz erbesteratu zen, eta hori, dokumentuen bitartez azaldu nahi nuen. Esateko irakurleari, hau egia da, hau gertatu egin zen Euskal Herrian. Emakume honek 2 erbeste bizizan zituen. Emakume hau espioitzan ibili zen Euskal Herriaren alde eta nazien kontra. Eta horretarako agiriak behar ziren. Baina novela honetan erabaki nuen agiririk ez. Kontakizuna, bizitza, hori nahi nuen. Orduan, baztertu egin nituen, agiriak fuera, eta agiri batzuk, badaude, oso gutxi, hor dago, zati txiki bat, eta zentratu nintzen Rosika Schumer emakumea, Rosika Schumer pertsona. Maria Konikova, psikologian aditua da, Harvarden eta Columbia Unibertsitatean ikasi zuen, eta gaur egun New Yorkeko Unibertsitateko kazetaritza eskolako irakaslea da. Orduan idazle bikaina da. Eta hau bere 3. liburua da. Bere aurreko liburuak bat badago itzulita gaztelaniara, eta hau 3. hau ere bai. Liburu honetan Maria Konikovak aztertu nahi zuen zein zen harremana gure bizitzan, gure habilidade eta zortearen inguruan, ez? Norberak baditu habilidade batzuk, baina zorteak ze harreman dauka gure bizitzan. Eta orduan konturatu zen, poker jokoan ere horrela gertatzen dela, ez? Pokerrean karta batzuk ditugu, ez ditugu guk aukeratzen, eman egiten dizkigute, karta oso onak izan ditzakegu, baina hala ere ez irabazi. Eta alderantziz, karta ezain onak izanez, batzutan irabazi egiten dugu. Orduan, konparaketa hori egiten du gure bizitzarekin, ez? Liburua, oso interesgarria da, alde horretatik, pentsarazten dizu, eta baditu literatura eta filosofia aipatzen ditu ere bai, ez? Referentziak ditu. Osagarri horiek guztiak dituenez, oso interesgarria iruditzen zait, eta gomendagarria. Esan izan duzu garrantzi handia izan dutela emakumeak zure bizi esperientzian, eta nolabaiteko omenaldi bat ere aurkitu daiteke liburu honen orrialdeetan, adibide bat jartzeko, Basauriko 11 emakume abortistena.
Bai, eta begira gaur egun, zelako zalaparta dagoen orain Estatu Batutan gorenak berriz ere erabaki oker bat hartuko duelako, nire uste apalean. Baina, bai, ematen du abortatzeko eskubidea kendu egin nahi dutela, behintzat eskubide federala. Eta bai, liburuan gogoratu nintzen txikitako pasarte batekin eta markatu egin ninduena ja orduan. Eta izan zen nola Basaurin bizi ziren 11 emakume, gainera langile klasekoak, oso emakume pobrea ziren, nola abortatu egin zuten eta nola halako makro epaiketa bat egon zen Bilbon. Eta horko defensan, Mertxe Agundezen abokatua oso gaztea garai hartan, berak erabili zuen argudioa izan zen New Yorkeko estatuan abortatzeko eskubidea lortu zuen emakume batek lortu zuen. Emakumearen nolabait esan bere kasua azaltzea, ez? Eta orduan emakume hark esan zuen New Yorken bera hiltzen bazen, horrek esan nahi zuela, abortatzen bera hiltzen bazen, horrek esan nahi zuela estatuak ez zuela babesten bere bizitza. Eta horregatik irabazi zuen kasua. Eta kasu hori ekarri zuen Agundez abokatuak ona, eta hala ere, berriro ere, New Yorkekin jolas hori, eta hala ere, galdu egin zuten, baina, naiz eta epaiketa galdu, gero legea egin zen. Handik eta urtebetera legea abortatzeko eskubidearen, abortatzeko lehenengo legea egin zuten. Orduan berriz diotsut, galera batetik, derrota batetik, garaipena lortu zen. Baina bai, hori nire bizitzan pasarte oso grabatua dudan pasartea izan zen, eta ekarri egin nahi nuen liburura. Rosika Schwimmer, Edith Wiener dira feminismoaren lehen belaunaldikoak, eta hau 70 hamarkadan, 70 hamarkadan bigarren olatua dator, eta hori ere jaso nahi nuen. Eleberrian badago momentu bat, ahots narratzailea aldatu egiten dela edo transmisio bat egiten duena, eta da gizonezkoaren gandik emakumearen gana pasatzen da ahotsa batez ere zuk deitutako bigarren liburuan. Aldarrikapen bat da? Bai, aldarrikapen bat baino, igual dei bat da, ez? Dei bat gizonezkoei, bide hori egiteko. Jartzeko, ez? Emakumezkoen zapatetan, ez? Eta saiatu sentitzen, sekula ez dugu lortuko, baina saiatu behintzat, ez? Pentsatzen edo sentitzen nola bizi den emakumezko bat. Hori da egin behar duguna gizonezkook, behar duguna, berdintasuna lortzeko. Berdintasuna ez da etorriko emakumeen gandik soilik, guk gizonezkook asko dugu egiteko hor. Eta ahots aldaketa hori hortik doa, ez? Hortik doa. Hitz egin dut Rosika Schwimmer, Edith Wiener, 70 hamarkadako feministak, Basauriko abortistak, momentu batean emakumezkoek hartu behar zuten ahotsa, ez? Eta hor gizonezkoa isildu egin behar zen, ez? Eta hori da arrazoietako bat. Beste arrazoia da, lehenengo zatian kontatzen dut, nolabait, zati biografikoa da, ikusten dugu idazlea, handagola, bere familia, nola idazlearen haurtzaroa, eta batean fokoa pixka bat urrundu egin nahi nuen. Orduan ikusten da idazlearen bizitza bere bikotearen ikuspegitik, ez? Eta hor irakurleari batean zabaltzen zaio mundu bat, ez? Eta nolakoa den idazlea kanpotik begiratuta. Baina, klaro, ni naiz idazten dudana, orduan niari naiz niri buruz kanpotik idazten, eronbena da. Baina, koetziek ere, Hego Afrikako idazleak koetzek, gauza bera intzuen, bere burua imaginatu zuen ilondoan,
nola ikusiko zuten bera ilondoan, ez? Persona desberdinek, batzuk ondo, beste batzuk ezain ondo, eta nik ere hori nahi nuen, ez? Neure burua kanpotik ikusi. Eta hori beharrezkoa dugu pauso hori, ez? Gizonezko batez ere. Geure burua kanpotik ikusi, autokritikoak izan, zer rol ezarrarazi dizkigute, ez? Desastrosoak, ez dakit, ez? Gizonezkoen rola dira oso aspergarriak eta desastre bat. Orduan, rol horiek atzean utzi eta emakumeekin batera berdintasunean aurrera egin. Zer ematen dizu distantzia geografikoak eta zer kentzen dizu era berean? Distantzia geografikoak, New Yorken bizitzeak eta gezurra badirudi ere, ematen dit hastia, ematen dit lasaitasuna, pentsa, ez dakizema milioiko hiri batean bizizara, baina han, joaten naiz Columbia Unibertsitateko liburutegira, eta han sartzen naiz eta idatzi egiten dut, lasaitasun handia ematen dit. Distantziak ematen dit Euskal Herria ere beste era batera ikustea, gauza asko erlatibizatzea, ez izatea hain emozionala, ze hemen oso emozionala gara. Pixkat, emozio horiek, apaltzen doaz, eta gogoetarako hastia ematen dit. Eta gero, hango hitzikak, ez? New York oso bizia da. Han ze egiten den literaturan, ze ausarta diren artetan, zinean, han dagoen, han gauzak egiten dira, han da, ematen du, txikitan, jartzen diotela hemen buruan, zergatik ez bat, Amerikarrei, Estatu Batuarrei. Zergatik ez hola idatzi novela bat, zergatik ez hola egin kuadro bat, ez? Beti ari dira tradizioa berrasmatzen, apurtzen eta berrasmatzen. Eta hortatik, espiritu hortatik ere jaso dut. Novela hontan ere badago beste era batera idazteko gogoa, beste era bateko novela idazteko gogoa, formari buelta asko emateko gogoa. Eta hori handi jaso dut, ausardia hori. Baina, ze galtzen dudan, hemengo jendea, maite dudan jendea, ama eta nagusiak, lagunak, hori galtzen dut, beraiekin egoteko hastia galtzen dut, naiz eta oso konektatuta nagoen, eta hor asteroko podcasta, eta etortzen naiz liburu aurkezpenetara, eta saiatzen naiz aldiro etortzen, baina faltan botatzen dudana da jendea, Euskal Herriko jendea. Harritu onerako, harritu ninduen liburu bat, Remedios Zafra filosofoa kaleratutakoa, El entusiasmo, ikaragarria iruditu zitzaidan, saiakera bat da, eta buelta-bueltaka oraindik ere buruan daukadan liburu bat da. Irakurri dut Norena Hertz pentsalariaren Bakardadearen mendea liburua. Bertan, bakardade existentzialaz gain, bakardadea zentzu politikoan pentsatu egiten da, eta oso interesgarria da. Egia esan, denda txikietan ez badugu erosten, eta dana internet bidez erosten baldin badugu, edo etxe bizitza etengabe lan prekarioengatik aldatu behar baldin badugu, edo pantailei begira baldin bagaude oro, hor daude erpin batzuk, komunitatearen ahuleziak seinalatzen dutenak, edo hirigintzan, kotxentzako pentsatutako hiriak eraikitzen badira, eta abar, liburuan berak ematen ditu bide asko, politikoki pentsatzeko bakardadea, eta komunitatea elkarrekin birpentsatzeko. Parategira iritsitako azken liburua izan da Beirazko kanpaia, Silvia Plazen novela, 73koa, Garazi Arrulak euskaratu duena txalapartarekin. Neure burua ikusi nuen pikondoaren adartzean eserita, goseak akabatzen. Zergatik eta ezin nuelako erabaki zer pikua hautatu. Kirmen, garai batean, Sautrela literatur saioko kolaboratzaile izan zinen Mielekin batera. Zer oroipen gordetzen duzue garai hartatik? Ederra. Ni oso gaztetxoan nintzen garai hartan, eta aukera eman zidaten
programa hasteko, hasieratik han izan ginen, eta oso oroitzapen ona ditut batez ere ez dagoen jendearena, ez? Adibidez, Mikel Aboa batekin egon ginen, edo Xabier Lete batekin, edo idazle heldu horiekin, ez? Lasarte, eta Pierre Sarriton, eta hoiek, ez? Hoiek gordetzen ditut hor bihotzean, ez? Helduak, ez? Garai bateko idazleak, ez? Hoiengatik gaude gu hemen, ez? Eta niretzako izan zen suerte handia jende hori ezagutzea, ez? Niretzako mitoak ziren hoiek. Asko ikasi nuen. Hori da, Kirmenen eta Bilon arteko aldea, ez da? Oso lagun gara, 78 programa egin genituen, gure familiarekin baino denbora gehiago pasatzen genuen elkarrekin, zenbait jendek zelduak ere bazituen, gure harreman horretaz, baina natorren zera gure arteko aldea, ez? Berak zer ikusten du? Egon ginela Amaia Lasarekin, Txomin Pellenekin, Manu Lasarterekin, Jose Aierberekin, Jose Arratibelekin, Maria Zulandarekin. Eta nik zer ikusten dut? Nik ikusten dut makinetako lana. Programa kolaboratzaile esan duzu. Programa geu sortu genuen. Programa horren 3 proiektu idatzen dituen, eta behin baina gehiagotan esan da nago, 3 aldiz idatzen proiektua Harik eta Euskal Telebistak onartu zigun arte. Ekipoa sortu behar izan zen, produktoreak bazuen errealizadorea, Iker Treviño, oso lagun ona eta oso langile fina. Eta gero etorri zen kamera, Juantxo Sardon eta Juan Lu. Eta nik makinetako lan hori daukat goguan, ez? Proiektuak, Iker, Juantxo Sardon eta Juan Lu, Ibarbiatarrak, hori da gure arteko, eta alare esan duenez oso garai ederra, behar bada asko esatea da, baina bizitzan izandako garairik edernetako bat, hortxe gelditu zana, Asier barkatu, ez dute Asier zantzera aurkezle, ez dute ahaztu nahi, eta oso garai ederra, eta asko ikasi genuen, eta jende asko ezagutu genuen, eta denok hartu gintuzten oso ondo, Zesanik Zatxaga, Rupert, horren poz handia. Bueno, Oihan Arana ni naiz, lekuaren edo momentuaren arabera gauza bat edo beste, baina oro har ikaslea, bertsolaria eta idazlea. Nik uste dut denok dauzkagula lasunak askazaletan, nik esaldi horrekin adierazi nahi nuena da, denok dauzkagula esan nahi eta esaten ez ditugun gauzen bilduma bat barruan, eta beraz nik uste denok dauzkagula. Bueno, inguruko jendea. Suerte handia dut inguruan jende literaturzale handana badaukadala, eta inguruko lagunak, aizpa, bikotea, eta bat. Egunerokotasunean esperimentatzen ez ditudan plano batzuetara eramaten nauela, eta gauza askori buruz hausnartzeko beta ematen didala. Ez dut gehiegitan egiten, baina arropa plantxatzea uste dut. Miel, zer iruditu zaizu nobelaren bidez ezagutu dugun Rosika Schwimmer anderea? Bueno, galdera zailak dira niretzat. Baina, pentsatzen ari nintzela, nik gehiago identifikatu naiz Edith Winnerren paperarekin esate baterako, ez? Beti ere makinetan, honetan lanean, kanporako, kanpolarrosa ez. Kanpolarrosa Kirmen da. Ni Kirmen babesteko nengoen, laguntzeko, Bilon artean lan egiteko. Horren, Rosikarena oso persona interesgarria, oso bizitza eta oso bide zaila, oso zaila, ausarta, batarekin eta bestearekin hitz egin nahi, Estatu Batuetako presidentearekin, idealista hori gustatu zait, oso historian jartzeko moduko edo enmarkatzeko moduko emakume baten figura, baina esaten dizu, ni Edith Winnerrekin gelditzen naiz, identifikatzen naiz, eta behar bada bigarren liburuko emakume horrekin, ez? Haren begirada ezagutzen dut, eta hori gustatu zait ikaragarri zeren
egiazko kirmen bat erakusten dit, eta nik hori nahi dut. Orduan, Rosika ondo da, baina Rosikaz beteta dago mundua. Aldiz, kirmen nire lagun hauxe da, eta kirmenen lagun, zera, kirmenen berri, idazlearen berri, ematen den emakume hori ere oso singularra da. Orduan, ni hortxe galdu naiz, zera, beti lurra ukitzen saiatzen naiz da hortxe. Behar bada Miel, liburu hau irakurrita, Rosikaz bezain beste kirmeni buruz ere jakingo du irakurleak. Nik uste hori esan niola, kirmeni liburua jaso nuenean. Lehenengo enion ezer esan nahi izan, hasi nintzen irakurtzen da, arian da zen. No, liburu honek eusten dio bere buruari. Baina liburuari hasieran eustea nahiko erraza da. Novela batek duen zaitasunik handiena da, erritmo horri eustea da, segi. Eta esan duen, 50 horri alde irakurri eta zerbait esango diot, ez 50 gutxiago, ez gehiago behar du, 70, lehenengo 100 irakurritakoan zerbait esango diot. Eta ataletako bat bukatzen zen, ez 100 horri aldean baizik eta 111 horri aldean. Eta orduan txesan dion Kirmen, ona, oso ona, zera bere buruari eusten diren novela honek, eta egilara, zenbat eta gehiago irakurri, egiazko idazlea, egiazko kirmen, egiazko persona ikusten dela hor, uri naiz dena delakoa. Eta ikusten da gainera bestekeren nola erakusten digun, hori asko interesatu zait, eta egia da, nik ez nekizkien gauza batzuk ere irakurri, ikasi ditu dela hor, ikusi ditu dela, eta mirestekoa da nola biluztu duen bere burua. Kontatu egin du, arriskoak hartu ditu, eta hori gustatu zait ikaragarri. Ez dut, gustatu zait, Kirmen zea New Yorken dago bai, New York, zer da New York? Sagarra, eta zer da? Beste hiri bat, han ere mundua, hemen bezalaxe mundu, hango kezkak hemengoak dira, hemengoak han, eta novela idatzu eta beka eman diote, baina liburan agertzen da, beka hori eman aurretik, jaso aurretik pasatu dituenak, gorri horiek, eta horiek ere, interesatzen horiek ere egiazkoak direlako. Julia Jimenezen liburuak nutriziorako hurbilketa bat proposatzen dugu. Ohitura iraunkor eta osasuntsuak izaten ikasteko. Gorputzme eta perfektoa nahikoa ez den gizarte batean, ezinbestekoa da osasuntsua eta argala gauza bera ez direla ulertzea. Baldin eta argala izatea lortzeko, gure aisia, gure zoriontasuna eta gure elikadura alde batera utzi behar baldin baditugu. Horregatik pixka bat haratago joan behar gara eta benetan kalitatezko elikagaiekin elikatzen ikasi behar dugu. Horregatik, elikadura pausatuago bat, konstienteago bat eta osasuntsuago bat izaten ikasi behar dugu. Euskaratuta ez dagoen liburu bat da, baina euskaratzea benetan pena merezi du. Gure bizimodua aldatzen lagundu baitezake. Horregatik, eman begiradatxo bat liburu honi, benetan merezi du eta. Kirmen, uri personaiak novelaren momentu batean esaten du susmoa duela, eleberria berez idatzi egiten dela, bere bide hartzen duela. Zer esan nahi diozu horrekin irakurleari? Baina momentu batetik aurrera. Aurretik lanketa handia dago. Aurretik lanketa ikaragarria dago. Hor Janpamukek esaten du, ez? Bi idazle mota daudela, bata naifa eta bestea sentimentala, bata intuizioz idazten duena, asko pentsatu gabe, berez, eta bestea dela lantzen duena, eta aurretik egitura zehatz bat eduki behar duena, eskema bat, gidoi bat, o tratamendu bat, personaia oso landua, ni bigarren horietako naiz. Asko lantzen dut novelaren egitura, novelaren forma. Ze forma izango duen, ze ikuspegi, ze ahots, hori dena. Ez dakit, literatur teoria ikasi nuen da, hori barruan daukaz sartuta. Baina, momentu batetik aurrera, novela bera askatu egiten da egitura horretatik. Eta ideia berriak sortzen dira, eta novelak berak eramaten zaitu aurrera. Eta hori da, ja, hola, pizkat
ez, bai, berez mugitzen hasten denean novela, hori ikaragarria da. Nola, ez, osatzen doan novela, nola zatiak izten doazen, eta Urik hori ere esaten du, ez, hasieran margo bat da, ez, eta margo hori oraindik likidoa da, baina momentu batean lehortu egiten da. Eta hor ikusi egiten duzu. Hau da novela. Bukatu da novela. Baina, gero, berri idazketa dator, detailea helandu behar dira, gero hor, itxasontzi baten moduka da novela. Ezin du alde batera jo, eskat, ez? Joan egin behar da, itxasoan bezala, joan egin behar da. Novela funtzionatu egin behar du, irakurleari ezin zaio erori eskuetatik, horretarako erritmo asko landu behar da, musika asko landu behar da, eta hor oreka bat izan behar du novelak, ez? Eta bueno, hori asko lantzen dut, berri idazketa asko lantzen dut. Nik alare esango dut, jendeak ez ezan oker ulertu, alegia, berez idazte hori, ezer ez da berez idazten, ezerrez. Eta 300 orrialdetik gorako libura are gutxiago. Nik askotan imaginatzen dut inoren liburu hartu eta liburura horri guztiak zuri. Hor lana dago. Ez da okurritu zait eta ez, segi, tira aritik, eta gelditu eta aurrera, eta hau ezabatu, eta ezabatzeak ere niri behintzat min ematen dit, eta gero aurrera, eta lana da, esfortzua da, alegina da, pentsatzea da, berez idazten da, lehen esan duena ez behar bada, halako puntu batetik aurrera bitartean, borroka bada, lana, ez da barkaziorik. Ez, baina egiturak lagundu egiten dizu. Bai. Kuadro bat margotzen bezala, ez? Kuadroek, klasikoek, azpian geometria daukate. Iruki forma daukate, edo rombo forma daukate, edo hori pintura klasikoan ikusten da, ez? Eta novela honek ere, piramide itxura dauka. Orduan da, ondoa, ez? Azpiko oinarria da lehengo zatia. Oinarri sendoa, oso literarioa. Igarri egiten da, idazle batek idazten duela personaia historiko bati buruz, eta hola, ez? Txirikordatua dator, narrazioa 3 kontakizun bata bestearen ondoan, irakurlea galdu gabe, ez? Gero piramidearen bigarren zatia dago, estuagoa dena, estutzen ari da, eta kontakizun laburragoa, noraren kontakizuna gutun luze bat. Gutun luze bat Maider idazten diona, pandemia garaian bere lagunik onenari. Hor, zailena, ez dakit izan zen ahotsa aldatzea, ala estiloa aldatzea. Ze beste estiloa dago. Pasatzen gara, ez dakit, novela batetik, novela hizkera duen lehen liburu batetik, gutun forma duen bigarren liburu batera, ezta? Eta hau asko soilagoa da, Natalia Ginsburg eta idazkera hori soilagoa da. Eta gero, bakizue piramide punta, zate zutela. Ginda. Ginda, muturra, eta han, 3. zatia dago, umeen zatia, ezta? Orduan, hori ja, nik banekien. Hori ja pentsatu neukan. Orduan, lagundu egiten duzu. Ara joan behar dut. Lehengo zatia. Bigarren zatia. 3. ginda hori. Eta ja piramidea inda dago. Musikari, idazle, margolari eta zinegile baten topaketak dakarren liburua ez ezik, erakusketa ere badugu Peio Lizarralderen testu batek martxan jarritako lana. Hiri bat oinarri izatean, liburuek turistentzako gida baten forma hartzen dute. Brodskik Venezian emandako 17 neguen harira, uraren eta denboraren inguruko gogoeta bat plazaratu zuen. Euskara debekatuta zegoenean, frankismoaren aurka kantu bidez borrokatzen zen. Kolet Larraburu kazetariak saiakera hau euskal borrokalari hoiei omenaldia gitarren osatu du. Euskaldunok ezin dugu sortu tradizio hegemonikoek
bezala. Beste forma batzuk aurkitu behar ditugu eta munduari eskeni. Hori egin zuen Oteizak. Oteizak ze egin zuen? Hutsari forma eman. Hutsari edukin bat sortu. Ezta? Zergatik hutsari? Euskaldunok ameslaria garelako. Euskaldunok ez dugulako izan tradizioan jarraipen bat. Hautsia da gure tradizioa. Orduan, nik hori eskatzen diet gazteei. Izan libreak, izan ausartak, izan transgresoreak eta forma berriak sortu euskaratik mundura.